Aste artero bezala hemen Txolarri irratian, gaurkoan ere Euskal Herria Sozialistako kidei tarte bat nahiko genieke, eta gurekin batera dugu Ibon Artola. Arratsaldeon Ibon. Arratsaldeon bai. Zemuz, ondo? Ondo, zen Marko. Bueno, gaur joan dan ostiralean onartutako lan erreforma horri begiratu nahiko genioke, eta lehenengo balorazio bat eskatuko genizuke erreforma honen inguruan, ze aipatzen duzu horren inguruan Euskal Herria Sozialistan. Esan lan erreforma honek, suntzitzeula hamarkadatako borrokan langile klase lortutako eskubide historikok, ez? Dudik gabe erreforma honek oso ondorio larrik izango ditu, langile guztik, langabetu izan, edo laren nahi dianak izan, ikusten nahi dia, ikaragarri okertzen nahi diala beraien lan baldintzak, ez? Eta PPek, langabezian aitzakin, enpresarik defendituz, induna izan da, kaleratzea merkatuta erreztu, negoziazio kolektiboa suntsitu, soldata jaistea erreztu, diru publiko gehiago eman enpresariri, eta enpleguan zerbitzu publikoa etetei eman, beste hainbat gauzen harten, ez? Eta kontua da, erreforma honek, ez ditura lanpostu sortuko, ingoduna da, lanpostuk suntsitu eta ikaragarrizko langabezi tasa provokatu, ez? Orduan, inongo esagerazio gabe dago esatea, erreforma hau dela diktadura bukatu zanetikan, langile klasean emandan erasoik gogorrena, eta esanetan bezala oso ondorio larrik izango dituna, ez da. Atzera pauso handia izango da hori, eta aipatu dituzun eraso horien zerrendare egin dezakegu, edo aipatu dezakegu behintzat, ez da? Jendeak ere jakin dezan zertan eraingo duen lan erreforma honek. Azalduko ditut pixkat zein dian eraso egiteko batuk, ez? Adibidez, kaleratze inprocedenten indemnizazioak 150 inguru jetxiko dira. Kaleratze procedentetan, mendikan aurrea, nahikoa izangoa arrazoi ekonomikoengatikan, kaleratze procedenteak martxan jartzea, bai individualak izan edo kolektibok izan, hau da, nahikoa da enpresak aurkeztea emaitzak negatibok diala, adibide bat jartzeagatikan, naiz da enpresak irabazik izan, bere salmetak jetxi balin badia, kaleratze procedentek aurrea ematea posible izango du, ez? Horren ikustea, kaleratzea egiten dela erabat erreztu eta orokortu, ezta? Beste puntutakoa da, enpresarik ez duela justifikatu beharko ereik administraziotan, hemendikan aurrea, langileek kontrol judiziala bakarrikan izango du, beste erasotakoa da, lehiakortasunan aitzakin, enpresarik aukera izango duela unilateralki soldata jaisteko, eta baita ere aukera izango du gutxigo ekoizten duen langilei soldata jaisteko, gutxigo ekoiztean gaioi garbi dago, ez da pixkat, langile presionatzeko, langileen kontra erasok hartu nahi dianen erresteko, eta beste erasotakoa da, prestazioen bat duen langabetuk, behartuko diala lan sozialak egitea, hone suposatzeu, lan esku merkea eskaintzea kapitalisten interesentzako. Beste erasotakoa da, kontratu berri bat egongo dela, suposatuko duguna, 50 langile baino gutxioko enpresatan, langile bakoitzeko 3.000 edo 4.500 euroko diru laguntzak emango zezkiola enpresariai, diru publikotik dirua enpresariari, eta kontratu honetan, inemeko ordainduko du, enpresariai ordainduko dio, langileen soldatan 125, ezta? Eta beste ikuste du garbi, gaztuk publikoek dian bitarten, irabazik pribatuk izango diala, ezta? Beste erasotakoa da, hitzarmen kolektiboan kontrakoa, ezta? Hitzarmen kolektiboan prorroga mugabea zan oin arte, eta hori desagertu itea, 2 urteko muga jartzea, eta hori bukatzen denen, hitzarmena desagertu ingo da, ezta? Eta orduan, hartuko duten hitzarmena izangoa edo sektorekoa, edo bestela legek esaten ditun lan balditzekin, ezta? Bestea, hitzarmen kolektibon barrun daun erasoa da, arrazoi ekonomikoengatikan, enpresarik aukera izango dula hitzarmen kolektiboa bertan bera uzteko, eta horrekin batea, enpresa hitzarmena izangoa mendikan aurrea, edauzein hitzarmenen gainetikan egongo dana, ezta? Eta horretikan dudik gabe, enpresarik nahiko dute eta bultzatuko dute, enpresa hitzarmen txarrak eotea fabrika eta enpresatan, ezta? Eta, bukatzeko beste erasotakoa da, etetean sarrera enpleguan zerbitzu publikotan, ez? Haure, eraso oso gorra eta erabat lotxagarria dana, ez? Azken finean, hone suposatzeu, langabeziakine negozio nahi duela kapitalistak, ez da? Beste behin, etetek erabili, ez? Jendea hilana bilatzeko, eta horrekin, horri eskerrak, dirua irabazi honek eta gehiago, gutxien gorrek, ez da?
Lan reforma honek esan nahi du, azken batean ibon, langileak babesi gabe geratzen direla ere bat, ezta? Alderdi Popularrak erakutsi du, bere aurpegia baita ere, reforma honekin. Bai, esan ez du bezala PPk beste behin erakutsi du bere benetako aurpegia zein dan, nahi dutena da enpresetan bildurra bultzatu, ez? Azken finen, langileen soldatak jesteko eta lan baldintzak okertzeko, eta esan ez du bezala, helburua da, ez? Langile guztia inungo babesikan gabe, ezta? Eta aitzaki asko jarriko dituzte, baina erreformonen oinarrizko helburua da enpresaren irabazik handitzea, eta aberastasuna, lehenago ja esku gutxitan pilatzen nahi dena, oraindik eta gehiago pilatzea. Esku gutxi hoitan, eta bitarten miseria eta pobrezia eta bizi baldintza txarrak langile klasean bizkar gainen jarri. Eta dudik gabe, ez da batek inongo kasualidadea, lan erreforma honei babesa eman izana Confebaskek, ez? Euskal patronalak, horrek ikusten dure bai, Euskal bankarik eta enpresarin benetako aurpegia zein dan, ez? Atzo bertan Confebaskeko idazkari nagusia dan Nuria López de Gereñu, PNUko kidea eta bere garaien PNU-ean gobernuko sailburua izan dago, erabateko babesa eman zion lan erreforma honai, ez? Eta ez Euskal burgesia bakarrekan, baizik eta Kataluniako burgesiak bai, hartu masen bitartez, erabateko babesa eman dio lan erreforma honai, ez? Hemen ikustea Euskal Herrin dudik gabe klase zapaltzailea eta klase zapaldua gaudela, eta bi hoien interesa konziliatzea ez dela posible, eta hemen borroka aurrea eman behar dela Euskal Kapitalisten kontra, ez? Confebask aipatu duzu eta gaur goizeko kontua da, jakin dugunez, CELALA, PSK, Steilas, CGT, CNT, N eta hiru sindikatuek eta hainbat gizarteragileak konzentrazioa egin omen dute Bilboko Confebasten egoitzan aurrean, protesta egiteko eta gobernuaren aldetik Confebaskek jaso duen favore hori edo salatzeko, ezta? Nik uste eta hau da bide bat, ezta, esate baterako, eraso hau erantzuteko eta eraso honi aurre egiteko, ezta, Ibon? Dudik gabe, ez? Eraso hau ezin da gehatu erantzunikan gabe, gehiegi da jokun, ez? Eta garbi dauna da, beharrezkoa dela, borroka gaio, ez? Positiboa da, ez? Gaur duten konzentrazio hori eta egun hauetan ondian mobilizazioak, ez? Pasadan larun baten, Ego Euskal Herriko hiriburutan mobilizazioak egon zian, erason kontra, otsailean 25 badaude mobilizazio gehiago, azken finean kalen defendatu behar dira, hainbeste errepresio kartzela eta hildako kostatu zian eskubide historiko horiek, ez da, eta dudik gabe, erasoaldia batzea botatzeko guzteo beharrezkoa dela langileen errebolta soziala, ez? Oen pixkate azaldu dituzten mobilizazio eta konzentrazio horiek garrantzitsu dira, baina dudik gabe ez dira nahikoa, ez? Beharrezkoa da borroka eraginkorrago bat, ez? Eta guk uste dugu beharrezkoa dela greba orokor berri bat badaitzea, eta ez izatea pixkata aurreko asten esan nun bezala, ez? Ez izatea zerbaiten bukera bezala, bezik eta greba orokor horrek jarraipena izatea borroka egutegi batekin, ez? Mobilizazio eta greba orokor gehiago izango ditun egutegi batekin, ez? Esan duten bezala, errebolta sozial bat behar dugu, jarri behar dugu izartea hankaz gora, ze bestela ez da posible erasoaldia batzea botatzea, ez? Eta bide hortan guk uste oinarrizkoa dela, sindikatu, ezkerra abertzale, gazte mugimenduk, langabetu, langile etorkinak beraien indarrak elkartzea, frente zabal bat osatzea eta mobilizatzea erasoaldi guztionen kontra eta konkortuki lan erreforma honen kontra, ez? Eta horretikan protxetuz baita ere, Txolarreko mikrofonoa guk eskatzen diegu sindikatutako eta ezkerreko alderretako zuzendaritzei lehen greba orokor bat deitzea. Guk uste dugu erabat urgentea dela eta galtzen den egun bakarra akats bat izango dela bide hortan eta guk uste dugu oinarrizkoa dela, lehen greba orokor berri bat badeitzea eta gero borroka egun horrei jarraipena emango dion borroka egutegi bat antolatzen jutea, ez? Lan erreforma onartu zuten beraz aurreko ostiralean, horren emaitzak ikusiko dira aurrera begira baita ere, eta esan dezagun ez da Ibon, egoera orokorra hitz egin degula guk, baina gero hori noski gure eskualdera etorrita, gure eskualdeko langileen gana etorrita, eragin zuzena duela, ezta? Eta zuzena izaten ari dela gainera azkeneko hilabete hauetan. Momentu honetan Tolosaldean balen badaude, enpresak gatazkan daudena, edo kersien daudena, kaleratzen mehatxukin, erekin eta lan erreforma honek egingo duna da, enpresariri askoz botere gehiago eman, jendeak kalea botatzeko, erek sartzeko, enpresak izteko, diru publikoa lortzeko, baina enpresarin beharrako beraien poltsikuke betetzeko, eta dutik gabe,
egoera okerrea jungo da, atzeraldin jungo da urte osoa, eta hemen garbi dauna da, borroka behar dela eta beharrezkoa dela langile klasean indarra elkartzea jasaten nahi gehan eraso guztien kontra ez. Bueno, azkeneko kasoietako bat, eta atzokoan ere aipatu genuen hementxo Larratian, Manipulados del Araxes izeneko enpresa horretan gertatzen ari dana, 5 langile kaleratu dituzte bertan, ezta? Bai, Lizartako enpresa hortan 5 langile kalea botatzen dira, eta dudik gabe, pixkate akusten duna da, ze egoera dramatikoa egean bizitzen, ez, krisia hasizenetik, langabezia ikaragarrian ditua, ego Euskal Herrian ja 200.000 pertsona ingurutan dago langabezia, eta Tolosaldean ebai handitzen nahi da, eta seguru, zoritxarrez, datozen astetan eta hilabetetan ikusiko ditugula, kalerak eta mehatxu gehiago, eta enpresa itxiera mehatxu gehiago. Ez horretik, erabat urgentea da, kasu hortan ebai, eta askotan esan dugu hemendikan, manipuladoseko, amarozeko eta gainentzeko fabrikatako langileen borrokak elkartzea, hori delako gure ustez bide bakarra lanpostuk defenditzeko eta lan baldintzak defenditzeko. Ez orduan, guk hori eskatzea dio baita ere, sindikatutako zuzendaritzai, ez da. Bere ala kantu bat entzungo dugu Urdun Ibon, eta gero atzo elkarrizketatu genuen lagun baten hitzak entzungo ditugu, Oiana Lopetegi da, LAB sindikatuko kidea, eta bereziki Manipulados del Araxes enpresa horretan bizi duten egoeraren berri eman zigun, beraz bere hitzak ere entzungo ditugu gaurko saio honetan. Eta zurekin, datorren astean ez, ze jai hartuko dugu, inautiriak izango direlako, hemendik 15 egunetara berriz hitz egingo dugu, ezta? Bale, azaltzen gehan, bai. Eta bien bitartan esan dezagun, Euskal Herria Sozialistak ere Tolosako txosna gunean hartzen duela parte, ezta? Bai, hartzen du parte txosna batzordean, eta protzatu ere bai, jendea gonbidatzeko, egun hoitan, festa egun hoitan, berta juteko, bertan dauden eragileek ere bai, festaz aparte, garrantzitsua dalako, dirua lortzea, gero urte osoan zehar, borroka politiko guztia aurrea emateko, ez, horren gonbidapena, ez, txosna, kontzertuk egongo dira, gauzak daude antolatuta, aurreneko egunen txistorare izango bat, jende guztia gonbidatze dugu, txosnatan parte hartzea ez. Esan da geratzen da orduan, zuk ere aldezun horrian mintzat ondo pasazazula, Ibon inautiritan? Berdin, txintxo ibili. Igualmente, urren arte. Ondo segi, agur.